Bilboko udalaren gizarte zerbitzuak kalean bertan daude, pertsona askorentzat ikusezinak izan arren. Milaka egoeratan ikusten dira, milaka pertsonengan, hainbat elkarrizketatan. Unibertsalak dira, zerbitzu medikoak edo hezkuntzakoak bezala, denok erabilditzakegu. Prebentzioa, babesa eta lagun egitea eskaintzen dute eta parte hartzea sustatzen dute. Gure gizarte zerbitzuak erabiltzen dituzten jendea entzunez eta ikusiz, zerbitzuok zer diren eta gure bizitzaren uneren batean zein garrantzitsu izan daitezkeen jakin dezakegu. Erabiltzaile bat oinarrizko gizarte zerbitzuan sartzen da eta egongela batean jarrita bere egoera azaltzen digu. Azkenaldian nire seme nerabeak jokabide arraroak ditu eta elkarbizitza zailtzen ari da. Gizarte langilea egin dezakegunaren inguruko aholkua ematen ari zait. Adineko emakume bat eta haren semea etxean daude. Etxeko laguntzailea kozinatzen ari da. Gure ama adinean gora doa. Laguntza behar dugu zaintzeko. Mendekotasunaren balorazioa eskatu dugu oinarrizko gizarte zerbitzuan. Etxean baino hobeto, ez nago inoan. Etxez etxeko laguntza, irtenbide ezin hobea da, denontzat. Gizarte langile batek erabiltzaile bati laguntzen dio eta bere lana zelakoa den azaltzen digu. Sarritan bikote harreman arteko gatazkak eta baita genero indarkariaren egoerak atenditu egiten ditugu. Kasu bietan, pertsonari erabakiak arditzan laguntzen eta gidatzen dizkiegu. Eta behar bada beste baliabide espezifikoagoetara joatea eskaintzen dizkiegu. Bikote gazte bat ataritik kalera irten eta beraien artean solasean ari dira. Josemari gerota gutxiago da kalera eta urteten dauenean bakarrik egoten da. Gainera azkenaldian oso narraz agertzen da. Bai, eta gainera komunitateko gastuak ez ditu ordaintzen. Gizarte zerbitzuei dei egingo diegu. Goazen. Kale batean gizon batek berba egiten digu. Arazoak dauzkat alkoholarekin eta jokoarekin, eta familian askatu egin zen. Kalean nago. Laguntza behar dut egoera honetatik irteteko. Gizon hori Elexabarriko udalaterpetxean sartu da. Adineko baina gazte itxurako bi emakume eta gizon bat itsasadarratik oinez paseiatzen. Erretiratuta gaude eta asti gehiago daukagu harremanak egin eta beste gauza batzuk egiteko. Motibatzen gaituen proiekturen batean lagundu nahiko genuke. Gizarte zerbitzuetan galdetuko dugu zelan has gaitezkeen laguntzen. Suhiltzaile etxean, gizarte larrialdietako udal zerbitzuko gizarte langile bat udaltzain batekin, suhiltzaile batekin eta erizain batekin hizketan ari da. Larrialdeko egoeretan profesional bakoitzak bere zeregina dauka. Gizarte zerbitzuetan, biktima eta familien beharrizanak baloratzen ditugu. Mediku baten bulegoan, gizarte langilea eta medikua ikusi berri duten paziente bati buruz hitz egiten. Auzokoek esan digute, bakarrik bizi den adineko gizonezko batek ez daukala laguntzarik. Etxean bizitatu dugu, eta bere behar izan sozialak eta sanitarioak baloratu ditugu. Gero erantzun koordinatu bat emotiko. Eskolako irakasle bat patiora doa, umeak olgetan ari dira, eta bere lana zein den azaltzen digu. Elikadura eta higiene arloko arazo edo eskola absentismo arazoak dituzten umeak ikusi ohi ditugu. Familien zailtasun horiek gainditzeko, gizarte zerbitzuekin egiten dugu lan. Eta beste milaka pertsonek egunero behar dituzte zerbitzu horiek. Zenbat eta gehiago erabili eta horien inguruan zenbat eta gehiago hitz egin ikusgarriago izango dira. Eta horrek Bilbon bizi garen guztion onurarako izango da.